Jakin eta egin, edo gure onena emateko garaia da. Horiek dira gure aurtengo leloak. Orain dela 4 urteko programa hartzen duenak, eta konparaketa bat egiten duenak, ikusiko du guk zer esaten genuen orain dela 4 urte, eta nola, zenbait arlotan, dana bete dugun. Eta falta dena betetzeko zer pauso eman ditugun legealdi honetan. Guk esan genuela legealdi ezeran ze importantea zen zarauztar guztientzako saihesbidea, bariantea. Gaina esan genuen Eusko Alderdi Jeltzaleak dana emango zuela bariante hori errealitatean bihurtzeko, eta ikusi duzue, azkenean Mark Loranok bere hitza bete du, eta azkenean ere zarauztarrok bariante berri hori izango dugula. Zarautz herri honetako kasuan gure alternatiba Eusko Alderdi Jeltzale izanik Imanol Asadaburu, berak aipatu bezala orain 4 urte agindutako gauzak emandako hitza bete dugu, garbi dago Eusko Alderdi Jeltzaleak daukala ere duela herritarren baimenarekin zarauztar guztien etorkizunaren giltza. Herritarrek dute hitza eta adierazi bai, zarauztarrek ara nahi baldin badute, Eusko Alderdi Jeltzalea bere personen eskutik prest dagoela zarautz hobeago bat, zarautz berrituago bat, etorkizuna irabaziko duen zarautz bat eraikitzeko prest gaudela.